Kaixo, ni Iban Priaga naiz, UIMM izeneko taldearen Scrum Masterra eta gaur bigarren iterazioan implementatu beharrekoa azalduko dizut. Lehenengo domeinu ereduarekin hasiko naiz, domeinu eredua azaltzen. Sortutako klase berriak, mugimendua eta kotxea, mugimendua atributu hauekin, data, deskripapena, mugimendua namerta diru kantitatea eta kotxe izeneko klasea, marka, modeloa, eseleku kopurua eta matrikula. Erabiltzaile batek hainbat mugimendu eduki ditzake, gidari batek hainbat kotxe, kotxe batek hainbat bidaia, hainbat bidaia kotxe bakarra, eta kotxeak, hainbat kotxe, gidari bakarra. Ondoren, lehenengo iterazioan sortutako domain ereduari gehitutako atributu berriak egoera eta eginda atributuak izango litzateke, egoera erreserba klasean eta eginda bidaia klasean. Erabilpen kasuei dagokionez, bidaia kantzelatu, mugimenduak ikusi, kotxe bat gehitu, gidariaren kasuan eta bidaiariaren kasuan mugimenduak ikusi, erreserbaren bidaia baieztatu eta erreserben egoera kontsultatu erabilpen kasu berriak sortu ditugu. Ondoren sekuentzia diagramari dagokionez, kotxea sortzeko erabilpen kasua azalduko dizuet. Parametro hauek jasotzen dira, sortu kotxea izeneko metodoa erabiltzen da. Data accessera aiatzen denean, ondorengo aginduak egingo dira, lehenik eta behin erabiltzailea aurkitu, ondoren begiratu kotxea existitzen den edo ez matrikularen bidez, existitzen ez balin bada, existitzen bada false bueltatzen du, existitzen ez balin bada agindu hauek egingo lituzke, lehenik eta behin kotxea sortu, ondoren kotxea erabiltzailearen, kasu honetan gidariaren listan gehitu, persistka, hau da, datu basean kotxea sartu eta update. Bueno, orain kodean egindako aldaketak azalduko dizkizuet. Lehenik eta behin, publisher izeneko klase bat sortu dugu, web zerbitzuak abiatu ahal izateko, ondoren interfazeak irekiko ditugu. Bale, interfazeak irekitzeko garaian, kontu batean sartuko naiz gidariaren kontuan, beste kontuan sortuko naiz bidaiariaren kontuan. Hemen dauzkeu, lehenengo erabilpen kasua, dala kotxea sortzeko erabilpen kasua, hemen interfaze berri dauzkeu, my rights, add car, my cars, my movements, eta gero bi hauek programa erosogoa izateko aldera sortu dira. Add car adibidez, hori, zazpi, search number, plate number, add car, behizen saiatzen bali baga, ez da existitzen. Baita errore batzuk eduki ditugu itzulpenak egiteko garaian, eta beste erabilpen kasu batzuekin baita erroreak eduki ditugu web zerbitzuak aplikatzeko garaian. Saiatuko gara, urrengo iterazioan errore hauek edo diskrepantzia hauek soluzionatua, konponduta edukitza. Bueno, my cars agertuko da sortutako kotxea, eta ondoren bidaia sortzeko garaian agertuko da guk sortutako kotxea. Ondoren my rights, hemen kantzelatzeko eta konfirmatzeko aukera bat sortu dugu. Eta konfirmatzen balin bada, bidaiariari agertuko zaio beste konfirmatzeko aukera bat, bidaia egin dela konfirmatu ahal izateko. Demagun, bidaiarian bidaia bat erreserbatzen dugula, set money 30, sartu dugu 30, my movementsen agertuko da sartutako dirua, eta ondoren erreserbatuko dugu hau adibidez. Erreserbatzeko garaian, my books, show books, hemen agertzen da egindako erreserba, ondoren hemen my rightsen agertuko da egindako erreserba, ematen bali badiogu done, hemen agertuko zaigu aukera, my booksen, konfirmatzen dugu, efektua edo jarriko du, eta hemen sartzen bali bagea eta ateratzen bali bagea, hau da, aktualizatu egingo da eta agertuko da your balance 8. Hau da, kasu honetan, bidaiaria konfirmatu egin du bidaia, eta gidariari gehitu zaio dirua, eta my movementsen agertuko da gehitutako dirua, se ha ingresado, dinero hain, quantity 8. Hemen ikusten den bezala, dana ingelesez dago eta parte batzuk gazteleraz. Lehen esan da bezala, diskrepantzia batzuk gertatu dira itzulpenak egiteko garaian web zerbitzuak implementatu ondoren.
web zerbitzuak implementatu baino lehen errore hauek ez zeuden. Gauzak itzulpenari dagokionez dena ondo zoan, ondo zijon, orduan utziko dizkizugu bi proiektuak. Web zerbitzuak dituen proiektua eta beste proiektu bat dala web zerbitzuak ez dituen proiektua. Bueno, eta azkenik erakutsiko dizuet kantzelatzeko erabilpen kasua, bidaia kantzelatzeko. Kasu honetan ikusten dugu bidaiaren kasuan erreserba bat daukela. Ondoren sartuko naiz MyBites'ean eta kasu honetan ikusten dugu Showbooks, erreserba bat daukela, kantzelatzeko garaian ematen diogu desagertu egiten da. Eta gero sartzen naiz bidaiaren kasuan MyBooksera eta ez da agertzen. Bidaia kantzelatu egin da. Ikusten da bidaia kantzelatu egin dela. Bueno, hau izan da dena, berriro esango dut, itzulpenarekin arazoak izan dira web zerbitzuak implementatzeko garaian, orduan bi proiektu gutxiko ditugu. Eta beste hainbat bug edo errore agertzen balin badira, saiatu gara kasuistika guztiak ikusten erroreak dauden edo ez, hurrengo iterazioan saiatuko gara errore hauek zuzentzen. Eskerrik asko ikusteagatik.